identifikatuta zaude, sartzen zara kiroldegian edo beste zerbitzu batzuetan. Baina Bai. Espainiakoa da, izen berdina du, eta da norberaren adina konprobatzeko, eta orduan, hori instalatu beharko duzu, gero, ustez, Espainiako interneten dauden webgune pornografiko guztiek ezarri beharko dutelako segurtasun sistema bat, non ez du balio askotan ikusten dugun bezala galdera hori. 18 urte beteta dituzu. Bai. Bueno, ez? Eta dakigun bezala, 17 urte eta 10 hilabete baldin badituzu hor jenteak esaten du. Ez, oraindik ez. Bai, claro. Ze lastima. Bai, hilabete itxengo. Bueno, gaur egungo sistema hori da. Bai. Eta etorkizunekoa omen izango da, osea, Espainiako gobernuak ezarriko die derrigortasuna munduko webgune pornografiko guztiei, eta ez daude gutxi, nik hori esaten dizuet, ez daude gutxi, agertzerakoan, Espainiarako, mundurako, suposatzen du, jarraituko duela sistema horrek, ez? Norberak esan dezala, eta gezurra esan edo egia esan. Baina bestea, alako QR kode bat edo agertuko da pantailan, alako lauki bat, eta aplikazio horren bitartez, norberak esan behartu beharko dio QR kode horri, eta 18 urte dituzu. Kontua da, Espainian hori zertifikatzeko behar duzula, Euskal Herriko beste patrika digitalak bezala, zertifikatu digitala esaten duena zuzarela hori. Eta, gainera, 30 egunean behin iraungi egingo da. Hau da, pornografia ikusi nahi baldin baduzu, Espainian, suposatzen da, instalatu behar duzula aplikazio hori. Ministeriak zure datuak kudeatuko ditu. Eta zertarako pornoa ikusteko. Beste funtziorik zaionez ikusten, da aitortzea bezala, nik uste du, jente asko ikusten duela pornoa interneten, eta baina beste gauza bada aitortzea, hola, nik ikusten, hortara noa, eta aplikazio hau Zertifikado digital batekin hori balio. hilero noa aplikazio honekin ateatzea. Eta nik esaten diot ministro jaunari, eta segure irratitik eta sustatutik esan dezakegu segurtasun honez, osoz honek ez du funtzionatu. Pixkat, bai da arraroa. Beste, zerbitzu publikoentzat eta aurreko aplikazioa itzen genuen aurreko saioan eta alako kontuetan, bueno, baina kontu honetan? Lortu ezazu zertifikatu bat Espainiako ministerio batean pornoa ikusi izateko. Bueno, adintxikikoa denak, eta besteak ere, bai, benetan, gero, konbentzitu behar dituzte, porno eguneak, eta munduko guzti izarriko, moztu ingo diete bidea guzti, bueno, nik ez du sinisten, nola funtzionatuko denik. Espadiete, sistema hori ezartzen badute ere, urrats teknologiko zail haue gainditzeko prest dagoen jendeak badaki beste modua dagoena ere bai, eta da VPN-arena. Hau da, esaten sistema bat nabigatzailean jartzen duzuna, esaten dizuna, zuk esaten diozu navegazioari beste herrialde batean dago. Adibidez, deskarga piratak eta dauzkaten webguneak batzuk moztuta daukate bidea Espainian, eta orduan jartzen duzu ni Singapurretik ari naiz, eta orduan han libre da, eta handik jeisten dituzu, bilatzen dituzu gauzak, eta gero jeisten dira. Zailtasun teknologikoan aldetik hori dago olako eska batean, eta Espainiako gobernuak ezarri nahi duena dago beste batean. Eta, hori alderdi teknikotik. Alderdi moral batetik, enaiz sartuko, pornoa debekatzea txarra edo naden, horre iritziak daude, baina beste gauzatxo bat, zaitze, usten badiazu, benetan, Espainiako transizio digitaleko eraldaketa, transformazio eraldaketa digitaleko ministerio batek hau egitea akordatu nahi zuen jala 25 urte, Euskal Herriko administrazio batzuk, Gipuzkoako Foru Aldundia eta hasi zianean sistema telematikoak egiten, orain ohikoagoa da, baina
Bai, baina renta orain dela 25 aitorpenerako, urte. lehenengo gauzak. Eta Bai. Gipuzkoan okurritu zitzaizen lehenengo zerbitzu telematikoa, hola internetez egin Bai. zazu hau, zan isuna pagatzeko. Ah. Eh, Alderdi praktikotik, bankura joan eta hola, baino, pues, igual errezagoa izan ziteken isun bat pagatzea interneten, baina pixkat behar da gauza desatxe eginetarako zerbitzu egitzazu zerbait Bai. polita edo ez, zerbitzu eraldatzaile eta digital bat jarriko dugu, zuk pagatu ditzazun zure isunak. Ja, pixkat. Pixkat estilo Gai gutxikoa. bai. Gainera, Hoi, umorea ere ez da oso ona izaten, isuna bat ordaintzera joaten zarenean, gainera. bai, ez diozu simpatia hartzen administrazio digitalari, hori da, baldin bada proposatzen dizun gauza bakarretakoa, garai Claro, hortan. claro. Eta Bai, orain bai. ministerio bat dago, eta bueno, Jaurlaritzaren patrika digitala, goraipatu genuen, Euskalako zerbitzu batzuk, eta gehitzeko intentzioa Bai. daukatela. Mhm. Espero, suposatzen dut, porno konprobazio honetan ez diala nahaztuko, Igual nik beste esaten dut, kontu batzuk baten bezala bat, zentralatik gero baina orain, autonomikora. Espainian patrika digitala zertarako esateko, nik 50 urte ditut, eta beraz, nik porno ikusi nahi dut, zuei esker. Bueno, Bai, pixkat, bitxia eta surrealista ematen du, albistea. eta Esan eman du dut. barriketa askorako bromak, izenak ere asmatu dizkiote delako pasaporte digital honi, bat ez du esango. Baina, bueno, atento egongo gara, guk ere Ea hartuko ze ditugu, abuztuko oporrak ustaila amaieran hartuko ditugu, bai. eta, irailean gauzatzen da hau. Hemen, hanik argi ikusten duena da, kontsultora teknologiko handi batek, enpresa handi batek, hau saldu diola, Espainiako ministerioari, Bai. saldu eta kobratuko dutela. Eta horixe, eta ez merkea gainera. Ja, Gero, seguro. zerketa nork nola erabiliko duen, behintzat, planteatutako helburuetarako, nik esaten, segure erratiak esaten du, ez du funtzionatu. Hori da, bueno, hauxe izan da lehenengo albistea, bitxia, eta, Espainiako Bai, ministro. atzo bertan publikatu genuen, agian ez dakit, osatu genuen zerrendan, ez dakit salto egin dudan, Hau aipatu ez genituen zegoen, gaien artean, ezta? hau ez zegoen. Ez zegoen, baina ahaztu Baina zaidalako, importantea zen. Edo baina azken bitxia, albistea zen, Vale, hori da. vale. Bueno, Bai, bai. hitz egin dugu eta merezi zuen komentarioa nere ustez. Venga, Bai. orain bota idazuzuk beste gaietako bat, a ber, zer da? Adibidez, kode sintasetikan sortutako albiste bat, aste honetan okerrez banago, Bai, egunean behinean bi aldiz lehiaketa tematikoarekin. egunean Egunean bi bi aldiz, aldez, ikusi duzu? Ikusi, kontraesanak. bai, bueno, ikusi duzu anaitz, Ez dut ikusi. Ez duzu jokatu. Bueno, Ez? sustapen komertzial bat da. Vale, konta iguzu. Eh, Gidabaimenak euskaraz da Eusko Jaurlaritzaren eta Euskal Herriko esango dut, Euskal Autonomia Erkidegoko autoeskolen arteko ekimen bat, Vale, eta testak eta examinak eta edozein autoeskolatan norberak eskubidea du trebatzeko euskarazko bai, materialarekin, zirkulazio kodea eta ikasi behar den guztia euskaratuta baitago, eta test sistemak ere bai. Bueno, hor, kanpaina horrek telebistan ere ikusi dugu, azkenengo asteetan, eta hola, bai. kanpaina horrek sustapenerako egunean behin nahi zuen. Baina nahi zuen, nahi zuten, ere, galdera espezifiko nahi ditu, baina mordo bat, danak. Vale, Benetako testak, eta ezin genituen ohiko galderak, ez? Xaguaren laberintoa eta galdera kultural historikoak eta bai, zeinek zenbat urte dituen idazle batek, eta hori ezin genituen bai. kendu, eta orduan partida paralelo bat bezala garatu da, Ados? denentzako irekita, baina alegin extra bat eskatzen du, ez kartela digital bat ezartzeko, baizik eta talde batera gehitzeko, sistema errazagoa da. Ados. Eta hor daude partidak eta zazpiegunean
benetako zirkulazio testeko galderekin trebatu daiteke bat. Lehiaketa horrek ez du balio puntuaketa nagusirako, Vale. baina denbora pasaba da. Baina, pentsatu dugu ere, aukera, izan daitekela, erakunde jakin batek bere barne galderak antolatu nahi baitu. Ez du izan behar gainera, garapena egin denez, ni zer dakit, udal batek bere herriko galderekin lehiaketa propio Claro. bat bererako. Eta, izan daiteke ere, pribatuan, edo, ni zer dakit, enpresa edo erakunde batek, bere 25. urte hurrena bete du, eta bere bazkide eta lankideentzat Claro, antolatzen du bai, bere bai. lehiaketa propioa, eta barruan garatzen dute, eta saritxo batzuk daude, eta, enpresa pribatua gara, eta egunean behin da, ekimen komertzial bat bizi dena publizitatetik eta sustapena saltzetik, eta, beste Bide batzuk. bidetxo bat, irratiak publizitatea saltzen duen bezala, guk ere saldu ahal izatekoa, eta ez da honetan, horixe. Eta saria da, esango dut, auto telegidatu bat, baina txikia, Ze ondo. Jostailuzkoa, baina esan, bat irabazlea entzat, eta bestea zozketak. Baina ez doa lehiaketa partikular horrekin, baizik eta asteroko lehiaketa orokorra. Hori da. Bueno, bitxia, esan bezala, aste honetan, ja martxan, erabiltzaileak eta baditu feedback ona izaten ari Bai, da? bai. Vale. Hau da, norberak gehitu egin bartzuen talde batera, Bai. eta 2.400 pertsonak edo jokatu dute Bueno. partidaren bat edo beste. Eta, jendea oso kompetitiboa da, eta lehia bizia dago. Eta, honek trampatxo bat du ere, esango dizut. Eta da, galderak berdinak dira. Vale. Egunean, sorta berdina da. Bueno. Baina batzuk hain lehiakorrak dira, non bere lagunari jokarazten diote, eta gero Gero ben. jakinda zeintzuk dian arantzun zuzenak, 10 segunduan tik, eta gaur ikusi dut sailkapena, eta 4 egunetan puntuazio maksimoa atera duten 5 pertsona badaude 400 punturekin. Eta Wow. da trampatxo hori egin dutena. Baina, ez ditugu salatuko publikoki. Adimen humanoa erabili. Bai, hori da, adimen humanoa, eta saria da, inbertitu, eurek inbertitu duten dirua erosten, hori emango diogu. Doako placer bat, egunean behin jokatzea. Bai. Primeran, hori izan da beste albistetako bat, eta nik pare bat gehiago bialdu nizkizun, batzan Eta aukeratu baten Google, bat, sartuko dugu baten bat. Noeren ontzia. Noeren ontzia. Euskaltzaindiak atera duen webgune bat, Vale. Asun Garikano itzultzaile eta idazleak prestatu duena, eta pixkat bitxia iruditu zait. Bai. Halako Wikipedia artikulu batzuk balia bezala, landuak, baina asmo didaktikoz eta hezkuntzara begira prestatu dituenak euskaltzaindiak. Baina Bisitatu. gero aipatzen da, albistean ere bildu duzue, denon memoria literario komuna osatzeko ahalegina. Bai, gai bakoitza testu literario edo demagun euskarazko testu historiko zahar eta berri batzuk ere bai, integratuz. Nik ikusi dut Wikipedia, nik idatzitako hitz eta gehitutako argazkinen bat ere agertzen dala zerean, guztiz libre, Wikipediakoa birziklatzeko egiten dugun jakintza da. Eta, errepasotxo bat egin dezagun bisuala, behintzat, minutu pare batez. Hauxe da. Webgunean? Webgunean, hemen ikusten dugu, gai alferrik zabiltzate, Babelgo dorrea adibidez. Klikatzen baldin badugu Babelgo dorrean, uste dut klikatu nezakela. Ez dakit. Historia atalera joten bagara, daude hainbat artikulu landuta, Berdungo Infernua, lehen mundu gerrako episodio bat, gerra hura bizi izan zuen euskal idazle baten kontakizunetik, eta
Bueno, pues, lotura Argazkiak, batzuk, irudiak, irudiak, foto, gehiago informatzeko, erreferentzik aipatzen errefe dira, bai, irudi. nireak ere ikusi ditut ondo zehaztuta, Ja, hau bai. Wikipediatik eta pertsona honek idatzi zuen, bueno, pues ondo. Besteren bat ikusteagatik, historian sartu gara, a ber, ikusi ezagun, herri kultura, hizkuntza, ai, Junda. galdu naiz, non Hortxe, nago, hortxe, hortxe. hortxe nago, hizkuntzan. Ikusi ezagun zer dagoen hemen. Bonaparte printzearen mapa, hau da, Euskararen historian mapa dialektologiko bat, eta euskalkiak definitu zituen lehen ikerlaria 19. mendean, mapa horren historia, referentzia nondikan, eta, pues, baina beste herrialde batzuetako informazioarekin ikusten dut, artikulu kultural landuak bezala, gaur egungo kontuak ere badaude, gaurko gizartea, abestiak izeneko atal bat Atal bat ere. badago, euskal abesti famatua, gure bazterra Mikel Laboak Josean Hartzeren hitzekin egina, edo Xabier Letek Salvadorren Salvadorren eriotzean eriotzean. idatzi zuenean, Motz Pula Patri, Etxepare Rap, gauza moderno ere bai, Manol Lepelde Mhm. Zarauztarraren ekimen bat izan zen, jala urte pare batekoa. Eta, kantuak, ez bakarrik bakoitzaren hitzak, eta bakoitzaren historia, eta atzean zer dagoen kontatzen duten horri alde batzuk. Orduan, pues, lan kultural bat, Bai, bai, bai. Beste eh, iturri interesgarri. batzuetatik, Bai. Wikipediako iturriak erabiliz. Bai, guk ere segurazki beste norabidean ere ingo dugu, wikipedista garenok hortikan hartu eta taka. Wikipediara Wikipediara ekarri. berriro. Hola, Bai, elkar komunikatzen eta elikatzen badu kulturak, asko dena zobe. ondo, eta eskerrik asko Euskaltzaindiari hau jartzeagatik sarean. Bai, oso itxura polita eta, bueno, Bai, ea ba. Espainiako Ministerioaren patrika digitala baino hobea. Bai, bai. Bueno, esan behar nuen ez da hain zaila hori gainditzea ere, baino. Zu lasai naitz, ez daukazu zea hori atera beharrik. Pornoa ikusteko, galdetu niri, bialdiko dizkizut lotura batzuk, nola egin, eta gero ze estilotakoa zure esku. Hori da. Ba, primeran, Luisjo, mila esker beste behin gurean egoteagatik, eta hurrengora arte. Ze, Bai, ostegunero, uztaila naiz, uztaila izan, ba, hementxe bai, izango gara. ez gara San Ferminetara joango, ostegun horretan behintzat goizez. Ez, ez. Primeran, Luisjo, ondo izan. Hurrengo arte. Agur.